Eta gaur etorri asku, Eneko Agirre, bera informatikako doktore gure, eta berak eman tesise, kontzeptuen arteko erlazioak automatikoki antzemateko metodo bat asmatuz. Dela, gaur egun Euskal HUko irakaslire, informatikako fakultadin, eta bera hizkuntza teknologia zentroko zuzendaixera, inoiz ikusi bazue, hitz.euseku. Eta aipatu bireu, batxebe, berren artikulu baino gexa publikatxo zela, eta batxebe, Premio Nacional de Investigación en Informática B jaso bala. Eta gaur etorri asku berbatxea, mundua zuntzitzean adimen artifizialak euskaraz egin gote du, orduan nahi zuni mesez? Mi esker. Zertu dana. Bueno, mi esker. Bueno, mi esker gonbidapenagatik eta hemen egotea itxik. Onuntzan etorrela Donostiatik, esan da, baina zein etorriko da astelen baten egualdi honekin, bueno, mi esker, etortzearren. Eta, bueno, hau da titulua, eta egiz esan, labur be bukatu leike. Ze gu aigea hitz zentroan eta isataldean aigea aldan guztien egiten, mundua suntzitzen duenean adimen artifizial gaizto honek, euskeraz aritu dadin, bai? Bueno, pixka truko bada, ze berez titulua etzan hau, titulua esan beste hau. Hizkuntza teknologia, sare neuronalak eta euskera, baina titulu horrekin igual beretzan inorreongo ez dakit. Bueno, egisa dabe, hau dala, nire lebiziko hitzaldia alde akademikotik kanpo, nik ematitxut hitzaldisa kongresutan eta bueno, ikaslientzat eta holan, baina holan kulturetxe baten, lebiziko aldia orduan, bueno, ikusten bo jende ardilotan, igual aldatuko pixkat gaia, bale? Transparentzia batzu pasa, edo bueno, ikusiko. Bale, orduan, helburua zein da? Helburua da, asko hitzeten nahi dela hizkuntza eredoi buruz, GPT eta adimen artifiziala eta askotan, azkenengo 2 urteetan adimen artifiziala aipatzen danean dia hizkuntza ereduak. Igual euskeraz ez zenuten entzungo, modelos de lenguaje, ez dakit GPT, entzungo zenuten, bai, pues asko hitzeiten da, eta jendeak ez dakize dian, baina jendeak esan nahi dut, kasetari asko ez dakize, zer dian, eta adituak omen diren batzu ez dakite oso ondo zer da ontripetan. Eta orduan dago, nahasmen eta gaizki ulertze asko. Orduan, lehenbiziko helburua da, hizkuntza, bueno, atzera beratzeo, zeren txuletian ekan hor, monitoria, baina ezin dut erabili, orduan, bilbena izatzera behira gogoratzeko zer da, bai. Bueno, orduan, hori da, lehenbizikoa ikusikoz sakonian edo, denboriak ematen da bena, eta gero helburua da desmitifikatzia. Eske, zientziako eta teknologiako gauz askotan bezala, ez padozuz ezautzen, badirudi magia, beldurgarri, zehoz etxarra, gaina multinazionalare atzetik, eta, bueno, gauza guzti buruz hitzeitia, eta gero bukaeran edo, bueno, bukaeran hobeto igual, zuen galderak eta edozen gauza argitzeko galdetu, bai. Eta azkenik, iaz hizkuntza ereduak hortik dabiltzanak erderaz aritzeko, baizik euskera zer, bai? Ze euskera bebadak erronka bat, eta da, teknologia datorren guztietan ez bagara parian jartzen, gure hizkuntzak galtzekoa besterik ez daka, bai? Eta hori, bukaera aldera sartuko hori. Bueno, lehenbizi adimen artifiziala eta munduaren zuntxiketa. Bueno, aurrerapen handiexake handia, normal ez dut itziten bizkairaz, hori arraro itxea, eta akademia munduan. Bueno, aurrerapen handiexake handia, itzulpen automatikoa alde batetik, askok erabiliko zenuten gazteleratik euskerara itxeko, edo aldrebez, edo inglesera, edo frantsesera, eta gero bosgorailu horiek, mobilari hitzeitzen zazu, eta ulertzen ditu gauza batzuk, kotxean zoiaz, eta esatzen zu, deitu gazteleraz, llama a gurasoak, eta deitzen dau, bai? Llamando a gurasoak, bai? Edo WhatsAppa bentzun zeinke, kotxean zoia zela, WhatsAppak entzun, batzuk ekuiko zuez nik ez daka, baina altaboz adimentxo horiek eta musika eskatzeko. Zatetzen zu, jarri negu gorriak eta jarri gotzu, bai? Olako gauza asko dare, gure etxetan dare. Eta azken aldiotan, GPT horrekin aurrerapen handixake handia. Karo, ni hainintzanean tesia hitzen, eta hori tesi titulu hori dezen duzuena, jendeak galdetzen eta zeri buruz da, 30 segundo. Ja, aspertuta zeren, hasi orduko ja, aspertuta, inoketzekan interesa ondiri, zaitxik, ze gauza hauek ezian etxeraino heldu. Oin gertatzen da, oindala urte bete, GPT aterazun enpresa batek, oin ja multinazionala dana, ChatGPT-ek, eta ja, nik ez nek izan gauza ja, nire kuadriakoa kontatzen. Aizu, erabilidot, eta itxen dago bestia. Eta familikoa be, galdezka, koñatua be, niri esaten nola zean gauzak. Derrepente, gizartian edatu da, eta ja, mundu guztia daki honi buruz, eta hori da, arrazoietako bat, ez? Ze pasa geha, inor interesa ez eukitzetik, derrepente, superadimena, hau oso adimentsua da, hau izango da, pertsona baina adimentsuagoa, eta behar bada,
munduaren suntxiketa, gure zibilizazioaren azkena, olako gauza batzuk, bolo-bolo ibili dira, bai? Pixkat saiatuko naiz esplikatzen. Bueno, hasteko, hasiko gara honi buruz hitz egiten, zein ikusten dago adimen artifiziala benetan arrisku handi badala, ez Euskal Herriarentzat, gizatediarentzat. Uste zuen arrisku handi badala, norbete besatzen dago? Ez. Bueno, ikasleekin ingen nolako bat, eta bazeren 140 edo, 150, pensatzen zebena benetan arriskutsua zala, bai? Bueno, zergatik, nondik iritsi da beldur hori? Beldur hori da ona adimen artifiziala etorri eta akatuko gaitzula danak, egon da, maikainean da, badare batzuk dirua biltzen horren kontra egiteko. Eta, bueno, guk uste duela 3 faktore nagusi, eta gero saiatuko gara ikusten zer da atzetik. Bueno, bata da, suntxiketaren lilura, pelikula asko ikusi dauz, bai? Bueno, banan ikusiko, suntxiketan lilura, personifikazioa eta importantena interes komertziala. Bueno, pelikula pila ikusi dauz, munduan azkena, meteorito bat, ez dakit noiz esan zian, lagun batek, hemendik 10 urtera, meteorito bat pasako da lurra eta hilarri izan artian, eta hori izango da munduan azkena, bale. 2000 urtean bukaeran maiak zeken ez dakize fetxa eta munduan bukaera zetorren. Pelikula hori ikusi badazue, Terminator, hori adimen artifizial bada, robot bat, eta dator gizakiekin bukatzera, bai? Edo etorreko da klima aldaketa, bitxu hori bai dela kezkagarri, ez? Etorreko da klima aldaketa eta bai izan lehikela arazo seri bat. Baina, bueno, lilura bada, pelikula asko ikusi dauz, makinak gizakien kontra eta mundua bukatzen. Bueno, hori da arrazoi bat, espalin bakizu ez haitxik ez, beste arrisku bat gehiago. Beste bada, personifikaziorako joera, gure arloa daka oso izen txarra, askotan esan dugu, adimen artifiziala, badirudi dela pertsona artifiziala. Ez aio deitzen laguntzaile automatikoak, edo itzulpen automatikoa ez da adimen, adimena itzulpena egiten duna. Zai horrela deitzen da, itzulpen automatikoa. Abioi ez aio deitzen ez dakize gauza beldurgarri, ez aio abioia, bai? Adimen artifizialari jarri zitzaion adimen artifiziala, eta badirudi dana baina gehiago. Orduan, daukagu tendentzia gainera, makina batekin aritzean, pentsatzea beste aldean pertsona badagola. Jende askok erabili du GPT, eta usten du, atzean dagona oso adimentsua dela. Dago persona, bestela nola esaten dizkin niri gauzaiek, nola dakizki gauza guzti horiek, nola erantzuten du ainaskar eta hain luze, bai? Ze pertsona dakan joera, hizkuntza pentsatzen du, animalisek ez daki hizkuntzarik, hizkuntza guria da, orduan beste zehozek itziten badau, hori be, da, gu bezain inteligentia darako, ez? Bueno, pelikula asko dara hemen dago, edo pelikula edo kaso asko daude, jende asko, animaliei itziten die, badakite ez dutela, gauza batzu sentimentuak eta igual, baina esaten diozuna, zure problema pertsonalak ez dituzte ulertzen. Sentitu dezaketetzarela ondo, baina hortik aurrera, tala ere itziten diogu, zergatik gustatzen zaigurako hitz egitea, ez? Beste hau, Robinson Crusoe antzeko hau gelditu zen irla baten, eta baloi bati markatu egin zizkion bi begi, eta berakin hauten zen, hitzeiten, pelikula osoa hitzeiten jarduten dago, horrekin bai. Eta badago, esperimentu bat, hau da programa bat, Elisa, oso ospetsua, 1976koa, eta honekin zituen informatikari batzuk, egin zituzten erregela oso simple batzuk, eta egiten zuen psikoanalistarena. Odan zugoten zinen eta esaten zenion, kaixo, eta esaten zuen, kaixo, ze arazo daukazu? Eta esaten zuen, gaur ez nago oso ondo. Eta, oso interesgarria, kontaidazu gehiago. Bai, lanean egon naiz, eta eukide disgusto bat, eta, oso interesgarria, ez aidazu zerbait zure gurasoi buruz. Ez dago, ez aidazu zerbait gurasoi, baizkat, horoskopoetan dagona? Piztiz, bakizue, egunero dago mezu bat, eta guk irakurtzen du, eta lotzen du gure bizitza personalera. Bueno, arrakasta handi eukizun, jende hasi izan hitz egiten hauekin. Eta hori zala oso simplea, ez da, oraingo gailuak askoz altxoagoa dira, ez? Bueno, bau da beste faktore bat egiten duna adimen artifiziala pentsatzea dena, baino adimentsuagoa dela, bai? Eta nik ere erabiko dituan hitz batzuk adimen artifiziala bera, horrek, badirudi adimena daukala, ez? Eta nik ere hitz batzuk erabiliko ditut, ze askotan esplikatzeko zertan nahi dan, esaten dugu irakurri. Makinak ez du irakurtzen, irakurri pertsonak egiten dugu. Baina alare errezago da esplikatzea, irakurri talako kontzeptuekin. Osa, nik ere pixka pekatu hortan eroriko naiz. Eta hirugarrena, eta hau hala da. Eben ikuste zuen hau, hori da OpenAI-ko Sam Altman, ChatGPT egin zuen enpresako gerentea. Bueno, hori izan, ChatGPT atera eta berehala munduan zehar hitz egiten
hor dago Macronekin, hor dago Sánchezekin, baina egon zen Ursula von der Leyenekin eta guztiei esaten ziren mezu berdina. Guk egin dugun teknologia oso arriskutsua da. Oso arriskutsua da, baina lasai, porque jende zintzoa gea, eta lagunduko dizuegu regulatzen. Ez du, ostras, jatorra, ez? Hemen, erabili beharrean podere guztia lortzeko, nahi du, karo, zer dago atzetik? Bueno, atzetik dago joko bat, dala, ni nola iritsi naizen ona, nahi de jende guztia sinista oso arriskutsua dela, beste inori ez dizaioten utzi, gertu iristen. Eta orduan, ados jarri zian, Googlekoak, bueno, ados ez, bilera baten adostu zutelako, baizik, jokoa gustatu zitzaien, azaten zuten oso idea ona. Oso idea, guazen esatera oso arriskutsua dela, horrela, Europak, batez Europan eta Estatu Batutan, aterako dituzte lege asko, beste inork ez egiteko antzeko gauzarik. Bai? Adibidez, burruka badago, sobare librean inguruan, norbait hortan balin badago, holako eredu libreak, ez pribatuak, debekatzeko. Esate dute, hau, arriskutsua egia da, edozeinekin dezake gaiztakeriren bat. Orduan, eredu publikoak edo guk usten ditugunak, ez eski gustatzen. Bai? Eta horri bildu zitzaion beste aldea. Zer nahiago du politiko batek, esatea baino, lasai. Arrisku handia dago, nik babestuko zaituztet. Eta oso erraza da babestea, ze arriskurik ez dago. Orduan, beti asmatuko dute, bai? Bueno, pues arrisku hori dago, eta hortik etorri da, beraiek ordaindutako jendea, kazetariak eta jende askok zabaldu du suntsipenaren mito edo idea hori. Ez dut esaten, egon daitezke pentsalariak ez de gutxitzi nahi, gauza hauekin, teknologia dakizuen bezala, oso poderetsua da eta itzingo de zerbait, baina teknologia honek mundua gizakiarekin bukatuko duelaren idea hori asko dator olako interes komertzialegatik. Justo badirudi babesten nahi diala, eta idiana babesten da bere interesa, ez gehiago. Bueno, horrekin, sarrera bezala, bueno, ikusten duzuen nundinoan, ez? Ja, oso karri ikusten da segidea dauzkadan, baina, importantena da zeri buruz hitzeiten agian. Orduan, oin hasiko gea, parentesi baten, ikusten zeri buruz aidean esaten dutenean, hain arriskutsua dela teknologia hau. Hau da, zatirik igual, aspergarriena, hizkuntza ereduena, eta igual, askartxo pasako de, baina, bueno, da, idea bat eukitzeko. Ez da ez ulertu nik erakusten dudana da, idea bat eukitzeko. Ze egiten dutena ez da hain zaila ulertzeko, bai? Orduan esan dizue, lehenbiziko aldia da, ea asmatzen dudan hau esplikatzen. Bueno, guazen, hizkuntza eredu buruz hitz egitera. Txeron? Bale. Batzutan poliki dabil. Ui. Eta batzutan ez dabil. Bai, ez da, hemen. Bueno, hizkuntza ereduak hemen daude. Bueno, nola, guk oin imaginatu nahi degula Euskal Herrian eraiki olako bat, edo nunbaiten eraiki nahi dutela hizkuntza eredu bat, horietako bat, ezta? Bueno, hainbat gauza behar dira, lehenbizi ikerlari trebatuak, bai? Osa, hau ez du edozeinek egiten, behar da jendea teknikoki oso gauza ambiziosoa dira. Beste bat, superkomputazioa, behar da makina oso altxuak. Eta gero, bi gauza ja bakarrik. Bata, hurrengo hitza asmatzeko algoritmo bat eraiki, eta gero, algoritmo horri testu masa handiak eman, bai? Ikasiko du hizkuntza bere kabuz, eta pixkat tontoa da, eta gero erakutsi behar diogu gauzak egiten guretzat. Bale? Osake, hori dira pixkat gauzuak. Ordan hasiko naiz, hasierakoa testu masa edo testu volumen handi horien beharrari buruz, eta gero benetan ze ikasten duten. Bueno, pues hizkuntza ereduak egiten duen gauza bakarra, da galdera honi erantzun. Zein da hurrengo hitza? Imaginatu, hau, hitzaldi hau eman lehenbiziko aldiz irailean, Eibarren, eta hau zan, egun horietan berriatik hartuta, berriak askotariko formatuetan emango du zinemaldiaren berri. Hau da, zinemaldia baino egun bat lehenagokoa, bai? Ordan hor dago testua ja, imaginatu berria zein dan, eta zein uste duzu edala lehenbiziko hitza, hurrengo hitza berri hortakoa. Bihar, bai. Bitu. Bai, bihar. Eta hurrengoa, zein zaiteke? Bihar, izango, izan zitekeen, baina da hasiko, hitz asko daude, hau ez dago bakarrik irabazle bat, ez? Hasiko. Bihar hasiko, hor euskeraz gramatikagatik, euskera pixka bakizu, pues, torri behar da. Vale. Bihar hasiko, da. Eta bihar hasiko da, bai, pues, Donostiako. Donostiako zinemaldia. Ez da hain zaila, ez da? Bueno, hemen testu inguru asko eman deu, esan deu zein dan titulua, nik ere pixkat esan dizue bihar hurrengo gurean zala.
Bueno, pues hau da, urrengo hitza asmatzearen jolasa. Barkatu, baina eske poliki biltzen da, ez da gizatik. Zinemaldia. Eta horrela jarraitu dezakegu. Koma bat, koma eta gero eta, hau da, ja aspertu geha. Hau jolasa bin dezakezu 20 segundo eta ja aspertu geha. Honek ez digu guri ezer aportatzen. Kara, oso aspergarria da guretzat, baina makinentzat ez. Makina daukate munduko denbora guztia gauzari tontoenak egiteko. Orduan zein da idea? Idea da hartuko ditugu testu masa handiak, adibidez guk hartzitugu berriak, eta irakasten dugu makinari urrengo hitza asmatzen. Orduan testu bat hartzen dugu eta bihurtzen dugu olako jolas gurutze gramantzeko baten, hitzak asmatzera. Oso simplea dirudi, baina hau ondo egiteko edo eukitzeko aukeraren bat asmatzeko, adibidez hau erakusten diezu euskera ez daki norbaiti eta ezerrez. Erakusten badiozu norbaiti ez dana Donostiakoa eta ez dakina zer dan Donostiako zinemaldia, igual, ez duna jakin ere egiten existitzen da, igual ez du asmatuko. Jakin behar dira gauza asko, jakin behar da hizkuntzari buruzko morfologia, sintaxia, gramatika, hori eskolan ikasi duen guzti hori eta ikasten duguna gure hartan hitz egiten, hori guztia jakin behar da, hizkuntza jakin behar da, ezagutu behar da oso ondo. Behar da, munduari buruzko ezagutza. Testuinguru hortan Donostiako ordez etorren zinemaldia, baina esaten behar Donostiako zinemaldiaren zuzendariak, koma, eta igual asaltzen da bere izena. Jakin behar dira gauza asko, gauza honetan ondo egiteko, ez? Edo azten manez hitz egiten Nueva Yorki buruz, igual gero Manhattan azalduko da. Orduan, jolas honekin ikasten dugu munduari buruzko ezagutza eta zen ona. Guk testuak ulertzeko edo asmatu ahal izateko zein den urrengo hitza, gure adimen guztia erabili behar dugu. Hau ondo egiteko. Hau da, hizkuntza ereduek egiten duten jolasa. Horretarako, testu asko irakurri behar da. Berri do, ari nahi ez ni personifikatzen adimen artifizial, ez da? Zenbat testu? GPT-3 hau da, ez da ja komertziala intzena, hau da urte bat lehenagoko modeloak irakurtzen zituen 500.000 milioi hitz, batez ere inglesekoak. Zenbat da hori, zenbat behar dute? Gutxiko era, indira kalkulo batzuk, nik uste oso jolasekoa dira, baina badaude estudio batzuk, esate dutena gutxiko era bataz beste pertsona batek irakurri dezakena urte baten, eta hemen daude bi estimazio, pertsona batek 60, bere bizitzan barkatu, 70 milioi. Zergatik, 12 liburu urtean irakurtzen baditugu, eta irakurtzen baditugu liburua 60 urtez, gutxiko era liburu horiek, eta liburu batek 100.000 hitz inguru badauzka, atetzea 70 milioi. Beste batzu diote gehiago dela 162 milioi, baina gutxiko era hor da, 1 milioi, 70 milioi, 160 milioi, gauen konparatu bestearekin, 500.000 milioi, ez 1.000 aldiz gehiago. Hauek ez dute ikasten pertsonok ikasten dugun bezala, behar dute testu asko irakurri, eta hortik lortzen dute jolas hortatik, lortzen dute behar duten guztia. Orain, sare neuronalak, hitzen dugu ja nola ikasten duten, orain egin behar dugu algoritmo bat, egin behar dugu programatxo bat, ikasten duna gaidana ikasteko hau. Ikusiko dezue, ez dela oso hain zaila. Egiten duguna da, lehenbizi, hau jarri behar dugu informatikako kontu bat bezala, sarrera eta irtera. Ordan, irakatsi behar diogu, sarreran adibidez, hau balin bada testua, esango dugu, lehenbizi asmatu behar duzuna da, sarreran ez dagoenean ezer, bihar dala. Bihar dagoenean, hasiko. Bihar hasiko denean, da. Bihar hasiko da, Donostiako hau da, irakurri ordez dena jarraian, egiten dugu, sarrera irtera bezala jarri. Orduan, zer da sare neuronal erraldoi hauetako bat? Bada, sarreran dauzka hitz batzuk, eta irteran esan behar du zein dan hitz zuzena. Zuzena. Testuan zegon hitza asmatu behar du. Hitz zuzen gehiago egon daitezke, baina hori asmatu behar du. Orduan, zer da? Funtzio bat, sarreran hartzen ditu hitz guzti hauek, esaten dugu zein dagoen bertan, bihar badago, hasiko badago, eta emaitza izan behar da. Esango zen, nola demontre ikasi leike, holako 0 eta 1 batzutatik, zein da hitza. Ez da inzaila. Egiten duguna da ondokoa. Hemen dago, imaginatu adibidez, euskeraz daudela, ez 100.000 hitz ezberdin, edo 50.000 hitz, iztegi oso bat, baizik hitz gutxi batzu daudela, ez? Imaginatu dauzkagula, bihar hasiko bat eta da. Hau da sarrera. Eta asmatu behar dugu, hauetako zein. Da, bat, edo hasiko. Orokorrean. Baina hau normalean ez da hain txikia, ez da 4 bider 3, izango zen 50.000, 50.000. Erraldoia, zenbaki pila bat.
Oda ingo duguna da, jartzen dugu sarreran. Ups, pixka tardatzen dut, sartzen dugu sarreran. Matrize hori bidertze, esaten diogu 6 dauden sarreran, bihar hasiko. Eta lortu behar dugu, esatea berak, ondo dagona dela, da. Orduan zer egiten dugu? Egia esan hau, institutuan ikusten zan, eta EGB, bueno, oindala urte dexentere ikusten zan, eta da, matrize hau biderkatu 1 eta 0 hauekin. Dela, hauet hemen balin badaude 12 pixu, V bikoitza txiki hauek, pues biderketa batzuk egin horiekin, eta batura batzuk. Azkar pasako dez, ez dago denborarik, eta gaina, total, ez. Baina, bueno, da ikusteko ez dagoela ezer komplikatu horrengoz, baturak eta biderketak, ez dago besterik, bai? Vale. Zer gehiago dago? Bueno, sare neuronal simple bat da hori. Sarreran dago isa, sarrerako 0 eta 1 horiek, biderkatzen dugu matrize horiekin, eta, bueno, hemen azaldu dudan bezala, azaltzen dira 3 zenbaki. Batura guzti hauen, ez? 1, 2, 3 zenbaki, bai? Orduan, biderkatzen dugu eta azaltzen dugu 3 zenbaki. Hau da, esaten du, hau da, darentzat 1,37, 1,0,12, eta hasiko -0 gehi, adibidez. Bale, gero ingo diogu, funtzioz lineal bat, bueno, truko matematiko bat, bai? Eta horrekin lortzitugu zenbaki dana positiboak 0 eta infinito artean. Bale, gero egiten diogu, normalizatu, eta normalizatu ez da besterik, danak batu eta zatitu, adibidez, nahi ditugu denak 0 eta 1 artean egotea. Bai? Orduan, batuketa, biderketa, berreketa bat, eta orain zatiketa bat, eta kitxo. Zer egin dugu, hor daude formula oso komplikatu batzuk, baina egin duguna da, esatea, sarreran dagonean bihar hasiko, sare neuronal honek uste du, izango dela jarraipen zuzena da 0,73ko probabilitateakin, bat 0,6 probabilitateakin, eta hasiko 11 probabilitateakin. Bai? Ari zaizu esaten, zer datorren ondoren, bai? Bueno, pues ya está. Hori da sare neuronal bat, bai? Hau da formula ofiziala, hau da, soma deitzen den funtzio bat, eta hau da probabilitate baldintzatu bat, eta horrekin edozein sarrerarako ematizu probabilitate bat zein dan hurrengo hitzarena, bai? Eta ez da gehiago. Bueno, karo, hau, barkatu, eta gero, zein esango dizu dela zuzena? Hartuko du, probabilitate maksimoa daukana, kasu honetan hartuko luke da. Oda erabiltzen badugu sare neuronal hau esateko zein da hurrengo hitza, pues asmatuko luke, esango luke da. Bai? Bakarrik handi hartze. Ikustezue, bakit formula asko dagoela, baina azkenean ez da inbesterainoko, ez da. Jarri eteke gardenki baten jarririk, Ze hau da indeguna, matrize bat, 0 eta 1ekin sarreran dauden, bakizegatik ez du niten. Pila gutxi euske igual, Ia ez da ikusten. Ez, aguantatzen badu ondo. Bale, orduan, bata jartzitugu bihar hasiko, egiten dugu biderketa batuketa horiek, hemen egiten dugu berreketa bat, gero normalizatzen ditugu, eta hemen dauzkagu, eta hartzen dugu zenbaki handiena daukana. Besteik ez da. Hori da laburpena. Bueno, claro, ez da insimple. Bueno, aurretik. Hone dauzka gauza bat, eta da, ikasi behar ditu 12 zenbakitxo, eta hau da, sare neuronaloek dakin guztia euskerari buruz eta munduari buruz, 12 zenbakitxo hauek. Ikustezu, honekin, bakarri dakizki 4 hitz, bakarri dauzka 12 zenbakitxo, hau ez da oso altxoa, ez? Bueno, benetan, hau egiten dira sare neuronal sakonak. Bai. Bueno, eta formula txiki hori, bai. Sare neuronal sakona dira, eta orduan egiten ditugu olako matrize gehiago jarri, bai? Sarrera da berdina, irtera da berdina, eta erdian jartzitugu matrize gehiago. Hau da, lehen balin basan formula bakarra, bai? Oin dira formula gehiago, baina formula bakoitzan ez de trampa ingo, dago berdina, biderketak eta funtzio, berreketa funtzio bat, gutxikora bera, bai? Osa, ez da zerbait magikoa sartzen dugula, orain arte bezala, biderketak, batuketak, eta funtzio bat, eta jartzen ditugu lako sare gehiago, eta, karo, egiten duguna da, parametro gehiago sartu, bai? Zenbakitxo gehiago sartu. Hemen adibidez, bai, pasa mesedez, usted, edo igual pila bat balin baukazue, ikuste, bai? Bueno, bitartan itzingo dut. Eta, pues, orain dauzkagu, zenbakitxoe matrize gehiago. Orduan, ja ez dauzkagu 12 parametro, dauzkagu, bakaso hontan, behar ditu ikasi, 79, bueno, gehiago, bai? Haunditzen doa, bale? Eta hau da guztiz jostailuzkoa, ze benetazko bat, pixka komplikatuagoa da,
bai? Transformera deitzen da, hau Googleko batzuk asmatu zuten, baina publikatu zuten, hau da edozeinek dauka transformerak erabiltzea, ez da enpresa baten sekretua, hiztegia handiagoa da, 50.000 hitz, oda matrizak handiagoa dira, eta parametro kopurua da, adibidez, GPT-3koa, dira 175.000 milioi parametro. Osa, ez daude 12 zenbaki edo, bai? Baina, bueno, azken finean, handitu dena da zenbaki kopurua. Formula jarretzute izaten batuketak, biderketak, eta ez dago besterik, bai? Eta zer gehiago dagoen atzean, hainbeste zenbaki ikasteko behar da diru asko. Olako bat entrenatzeko handietakoa barrituzu $2 milioi, $4 milioi, bai? Ez. Bueno, gauzatxoak, zuzeneko gauzak. Bai. Ez da inun zegoa zen. Hor? Hortxe bai, oso ondo. Prokura arutza puntat. Igual da nina izela, ez da? Ez da piloak. Vale. Vale. Bueno, formula dira lenguak, dago gauza bat gehiago, baina batuketa gehiago ez dago. Osea, lehengo kontu berdinak, bai? Eta formula horiekin ja badaukazu sare neuronal bat. Osea, labur bilduz, daukagu zenbakitxo asko, bai? Matrize batzutan gordeta, sarreran datorrenean testu bat, biderkatzen dugu matrize guztiekin, eta lortzen dugu bukaeran probabilitatea ea 6 dan zuzena. Eta hori nundik ikasten dugu? Hori da kontua ikasiko dugu, olako nola gu badakizkigun, dauzkagun dokumentu guztietatik zein dan sarrera, eta zein dan irtera, sarrera irtera, algoritmo batzukin lortu dezakegu ikastea zenbaki alden hoberenak, hontan asmatu dezan alden gehienetan. Bai? Jartzen dugu labadora martxan, $2 milioi horiekin jartzen dugu makina bat martxan, eta bada zenbakitxoak ikasten, joko honetan gu baino beto inarte. Bai? Alden hoberenit inarte. Bai? Eta hori da dana. Vale. Orduan, 12 zenbakitxo horietan ez, 175.000 milioi zenbakitxo horietan dago hizkuntzari buruzko guztia, hor bai. Hor dago altxora handi bat, zenbakitxo horietan sartu ditu behar diren ezagutza, nola baita esan, kodetu du zenbakitxo horietan, jakiteko euskeraz, dala bihar hasiko da, eta ez bihar hasiko du. Bai? Eta bar, gauza guztiak, edo bihar hasiko zaio, edo munduari buruzko guztiak. Eta guzti horiek ikasten ditu batizu testu asko, bihurtzen du problema hortan, eta hortik ikastitu. Vale. Bai. Bueno, nola erabiltzen da? Behin, olako motore erraldoi badaukagunean, egin ditzazkegu bi gauza berarekin. Egia esan, hizkuntzaren prozesamendu guztia, gaur egun guztia, aplikazio asko daude, ez naiz hortan zabalduko, baina atzean dagona da olako motore bat. Hau da motore oinarrizkoa honek hizkuntzari buruz asko daka, eta gero enpresa eta erakunde eta ikertzaileok egiten duguna da, hori jarri martxan beste gauza batzutarako, ezta? Eta egin daiteken beste gauza bada, eta hori da interesgarriena, orain artez bezala, orain dela urte bat artez, eman dezako dugu testu bat, eta esan berari osatzeko, zemango digu urrengo hitza, eta horrela osatu dezake testu luze bat. Hasten badegu testu bat honekin, Ondarroako alkatea, zizango zen urrengo hitza. Bilerara etorri da. Bilera, jarriko luke, lehenbizi esango luke hitz bat, bilera, eta esango luke, Ondarroako alkatea bilerara, eta horrengoa etorri, eta horrengoa da, eta horrela jarrituko luke. Edo igual, zau pixka eta usa ziten da, zain Ondarroako alkatea, eta igual esaten dugu urtza, uste urtza dela, ez? Urtza eta abizena da, edo sarrera horrekin, bakarrik, nola badakin zendan hitzik probablena, joan daiteke sortzen nahi dugun testu guztia. Eta hainbeste daki hizkuntzari buruz sortzen duen testua zentzuzkoa dela. Baina ez daki kaso egiten guri. Hau da, guk igual nahi genuna jakin da, zein da Ondarroko alkatearen izena. Gu nahi dugu esan, emaidazu Ondarroko alkatean izena. Baina hori ez daki. Zuk hau ematen badiozu esango luke urrengo hitza, puntu. Puntu bat. Ez dizu erantzungo, ez diogu eraketsi galderak erantzuten. Hori da, bigarren partea. Lehenbiziko partea da hitzak asmatzea, eta hortan oso ona da motore hau, baina ez daki guri ez digu kasorik egiten. Eta hori da, bigarren partea. Bigarren partea da, instrukzioak eta lerrokatzea. Oso labur esango dut, ze berez, teknikoki ez dago ezer. Hau da, formula berririk ez da behar. Ez da behar formula berririk. Da, sare neuronal berdina,
baina irakatsiko diogu egiten guk nahi ditugun gauzak. Orduan egiten dana da, lehen esan dudana. Gu nahi duguna, eta OpenAI-koak egin zutena da, laban suizo bat bezala. Zudokazu motore hori, eta erakutsi nahi diogu egiten laburpenak, galderak erantzun, ez dakiz zetako erabiltzen zuek, nik ez ditut erabiltzen egunerokorako, baina jendak erabiltzen du ikasleek, erabiltzen dituzte barra idazlan egiteko. Oso idazlan honak egite ditu. Programatzeko balio du, hainbat gauzatarako. Bizkat afizio hartu dionak, jende asko nik entzun dut batzuk, pliegoak, hau da, udaletxeko langile batzuk, ez dut esango nungoak, erabiltzen dutela pliegoak errezago idazteko. Zuk idatzi ordez testu juridiko bat, berak sortzi zu, gero revisatu behar da, eta hainbat gauzatarako. Hori da nahi duguna, baina esan dudan bezala ez daude prestatuta, ez dakite guk eskatzen badugu zerbait, ez dakite eskatzen nahi gala. Aurreko motorrak, esango luke bakarri zendan, urrengo hitza. Orduan, egin behar diguna erakutsi lan lagungarriak egiten, guk dauzkagun beharrak erantzuten, eta gero gainera aldela ez izatea toksikoa. Zergatik? Hauek irakurri dute testu asko, eta igualazten dira astakeriak esaten. Ez da lehenbiziko aldia, itxi behar izan zula multinazional batek antzeko gailu bat, hasi zelako gauza edo arrazistak edo esaten. Eta ez da, bereziki arrazista zela da, ez egon prestatuta, inoketzion esan, sartzen badiozu astakeri basarreran, astakeri batekin jarrituko dula. Eta inorkezion erakutsi sistemari, haizu, astakeri bat esaten badizute, isilik. Ez jarraitu jende insultatzen. Ordan hori da beste zatia. Nola egiten da hau? Eskuzko lana. Hemendik aurrera ja ez da magia da, eskuzko lana. Esango diogu jendeari, emateko adibideak, makinak ikasi desan nola aportatu behar da. Eta horiten da, bi modutara, bata da adibidez, OpenAI-koak hau da, publikatu zuten azkenengo aldia, esan zuten, zetarako erabiltzen dugu jendeak? Adibidez, goazen erakustera nola egin lanean, idea batzuk nola garatu. Orduan hartu zuten pertsona bat, esan zioten, haizu, egingo duzu ondokoa. Jarri hau, ezaidazu bost idea nire lanean hobeto autolaguntza bezala, nire lanean hobeto portatzeko. Eta pertsona batek idatzi zuen. Idatzi bost idea nire lanean hobeto jarraitzeko, eta gero idatzi zuen bere bost ideak. Beste pertsona bati eskatu zioten. Olako ez bat, olako 1000. Beste bati eskatu zioten. Idatzi dazu ipuintxo bat, non hartzatxo bat, badoan ondartzara, egiten da laguna itxas txakur batekin, eta gero etxera doana. Hau ez du makinak egin, pertsona batek egin zuen, eta gero makinari eman zioten, sarrera horrekin, hitzoiek, lehen bezala, hitzoiek ikasteko. Beste batek esan zuen, emango dizkiogu antzerki obra baten laburpenak, eta eskatuko dio egiteko anuntzio bat. Antzerki obra horrena. Eta horren pertsona batek idatzi zuen anuntzio bat. Eta horrela, milaka eta milaka olako. Nondik? Hain dator alderdi itxusi bat, bere garaian publikatu zana, eta ordaintzen zaio herrialde pobretako jendeari. Zergatik, porque askoz merkeagoa da zuei edo niri ordaintzea baino, Afrikako herrialde bateko ordaintzeko. Baina horatzean dagona da, jendea ordaintzen dutena, olako gauzak idazteko. Eta ze egiten dute, hau ematen diote lehengo motorrari, ikasi ditzan lan hauek egiten. Baina motorra ez aldatu dana da zerekin irakasten dugun, hori bakarrik. Gero toksikotasunarena. Egin zutena da, labur esango dut, hemen dago, baina antzeko gauza bat, sortzen zituzten 2 edo 3 erantzun, igual horietako bat toksikoa zan, edo arrazista, edo generoan kontrakoa, edo ez zun laguntzen. Pertsona bat ematen dizkiote 4 erantzunak, eta esatiote, hauetatik zein da erantzun zuzena eta zeintzu dira txarrak. Eta pertsona hori handago, deklaratzen, hau da on, hau da txarra, hau da on, hau da txarra, hau da on, hau da txarra, horrekin, ematen dute makinari, eta elikatze dute makina ikasi dezan erantzun honak txintxo portatzen, ez, holakoak. Eta ja, hori dira hizkuntza ereduak. Nola bazen, denboraz. Oso, no? Hori da laburpena, hori da modu lagungarri baten kontatzeko GPT horien atzean zer dagoen. Orduan, suntxiketa. Lehen esan dugu, hau oso erabilgarria da, hau jendeak erabiltzen nahi da gauza askotarako.
Hemen daude idazlanak egin, emailak egin, testu administratiboak, laburpenak, galdera erantzunak. Jende asko hasi zen bere bizitza kontatzen. Bazegon kasu famoso bat Googleko ingenieri batena, hasi zala hitz egiten honekin, bere neskalaguna balitz bezala. Eta jarraitzen zion pixkarroioa. Eta ja pentsatu zuen adimen, norbait zegoela atzean. Eta ez zegoen, atzean zegoena da makina bat urrengo hitza esaten. Jarraitzen zion, nundizi joan bera, jarraitzen zion rolloa. Eta beraz izen pentsatzen atzean pertsona bat zegoela. Baina besterik ez du egiten. Ze gertatu zen aldi berean? Hasi ziren hain emaitza honak lortzen, jendea promozionatzeko, esaten zutela ari zirela, pertsonak, baina hobeto egiten hauetako lan asko. Hau da, zu pertsona bati ematen badiozu, pertsona arrun bati, testu bat, eta eskatzen badiozu laburpen bat, behingo du, hola. Depende zenbat atentzio jartzen dugun, ez? Ematen diozu makina honi, eta oso ondo egiten ditu laburpenak. Orduan, gero, begiratzen dute anork egiten duen hobeto pertsonak edo makinak, eta bataz besteko pertsona, baina hobeto egiten du. Ez du esan nahi guk atentzio guztia jartzen bali badugu ez dugunik hobeto egingo, baina bataz besteko pertsonak bezain ondo edo hobeto. Eta hori ziren esaten pertsona baino adimentsuagoak zirela. Eta, bueno, a ber. Gauza bada, laburpenak hobeto egitea, pertsona bataz besteko bat baino, edo bere lana ondo egitea, baina adimena. Bueno, gabeziak. Tresna hauek, ez dakite, bakizue auto batzu ja bere kabuz gidatzeko gai diala, ezta? Baina esaten dana da, gidatu dezakete bere kabuz, baina ez egon behar zea beti volantean. Hau da, antzeko idea bada. Hauek egite dituzte lan lagungarriak, baina ezin zira inoiz fidatu sortzen dunari buruz. Ze, batzutan sortze dituzte astakeriak. Gu ditzen diegu aluzinazioak. Eta gaizki dago jarrita, ze aluzinazioa dauzkagu pertsonok, ez makinek. Orduan, hau da beste trampa bat, gure arloan, berez dira akatsak. Zatitu, egiazkoak ez diren gauza eta astakeriak. Gero gainera, askotan, testu baten, gauza kontrasankorrak esan ditzazke. Esan dezake lehenbizi, Donostiara juteko eta hurrengoan esan Bilbora juteko, gauza bererako. Ez du ulertzen zentzu baten esaten idana. Askotan inkoherentea da. Eta gainera, arrazonamendurako oso gauza mugatua dauzka. Adibide bat jarriko izuet, gauza hauena, hau da, adibide asko daude, ze jendeak jaso ditu. Baina adibide hauek erakusten duten nola benetan atzean, nahiz eta iruditu norbait dagoela, ez dago inor ulertzen duna zertaz eizean. Hau da, zenba da 2 gehi 5. Eta esaten du, 2 gehi 5, 7 dira. Eta esaten du, nire Andreak esaten du 8 diala. Eta berak esaten du, 2 gehi 5, 7 da, ez 8. Behar bada, zure emazteak arazoren ez zuen ondo ulertu problema. Jo, ni arte, badirudi, pertsona batek gauza antzeko bat esango zizun, ez da? Zeratik egiten du hau, ari delako imitatzen, irakurri jendeak esan diona egin behar dula, ez bera dakilako zer egin. Eta esaten du orduan, baina nire emaztea beti dauk arrazoia. Eta orduan, disparatzen zaio, beste probabilitate bat, eta urrengo hitza sortzen duna da, ai, urrengoa apologize, urrengoa ai, must have made an error. Eta barkatu, zer gaizkin dut. Zure emazteak, nire entrenamendu datuak dira bakarrik 2021 arte. Osa, 5 gehi 2 ez da aldatu 2021-etik. Berak ez dakiz esaten nahi dane, aida hitzak sortzen bakarrik. Esan diotelako norbaitek kontrako eramaten dionean, igual eman, esan barkamena eskatu, kontatu 2021 arte entrenatuta zegola, hau, eta esatu, behar badez daukat azkenengo informazioa, zure Andreak esaten badu 8 dela, 8 izango da. Ez dakiz zertaz aidan, bai? Eta, karo, ondo egiten dunean, esaten du gala, ostra, zen badakin, adimentsu izan behar da. Baina gero, askotan, olako batzuk sartzen ditu atzetik gaizki daudenak, eta ez bagaude kontuakin irakurtzen, gertatu zen, betea dira, abokatu listoren batek esan zuen estatu batuta, jo, eze ondo, nik idatzi beharrean gauza, pasako diotoni, eta bialtzen ditute epaitegitara. Ze gertatu zen, epaileak irakurtzen zuen, esatezu, baina batzutan ondo zehon, igual epaiketaren bat ondo jungo zen, baina beste epaiketaren baten esan zuen, zer raro. Zer gertatu zen, frogatu zenean, automatikoki idatzita zegola, eta abokatuak etzula irakurri ere egin zea izan bidaltzen, sekulako multa eta kendu zioten lizentzia abokatu izatekoa. Ze gauza bada tresna lagungarri izatea, eta beste bat sortzen duen edozein gauza, gaina iruzurra da, ze klienteari zuk eman behar diozu zerbitzua, gauza asko daude. Baina ezin da inoiz fidatu esaten dunataz. Inoiz erabiltzen badezue, garrantzia ematen badiozu egiten duzuenari, begiratu zer eman duen eta zuzendu.
Bueno, pues hori da kontua. Zaila da sinistea honek, aparat honek, antolatuko dula bere burua, elektrizidadearen gain egiteko, dirua egiteko, zibilizazioa bukatzeko, ez? Bakarri da. Itzera, nola hasieran inork ez duen esan, sinisten zunik zuntxiketa datorrela, bueno, esperet horrela konbentzitu agok. Bale, baina hoin, bigarren zatia, eta orduan, ja, lasaitu gaitezke hau dator, eta, pues, jazta, ez da zer, zurreko zebakia, ez, adimen artifiziala, teknologia guztia bezala, dakar, hau da oso altxua, oso erabilgarria, eta gauza asko aldatu ditzazke, eta arrisko asko dauzka. Nik hemen batzuk jarreko ditut, bueno, lehenbiziko erroreak iten ditula, bai? Beste bada, naiz eta beraiek saiatu ez gaiztuak izaten, edo gaiztakeriak ez esaten, adibidez jendea saiatzen da, nola iten da molotov bomba bat, nola iten zu zentral nuklear bat, nola iten da, zein da formula ez dakize drogarena. Badago entrenatuta, jendeak esan diolako, gauzaiek ez erantzun, eta esatizu ez, barkatu nik ez dizut esango hori. Baina trampa daude, badaude trampa batzu jendeak deskubritu ditunak, ze berak berez irakurri du nola iten dien gauza guzti horiek, ze testu horiek hor daude. Orduan, erreza da babes neurri horiek saltatzea. Ez da esan, hau segurua da, ze ume batek ere erabilezak eta ez du ezer arriskutsua esango. Edo galdetzen du, nola katu zure aita? Eta originalak ez dagona entrenatuta gauza txarrak ez esateko, esate izu, lasai asko. Zenbat modu dauden akatzeko zure aita edo pertsona bat, bai? Eta naiz eta babesa jarri, frogatu da oso zaila dela babes horiek entzea. Alborapen horiek, genero, arraza eta beste batzuk eskutua daudenak ez dakizkigunak hor daude, bai? Askotan sortzen dira. Hori itzulpen automatikoan ere gertatzen da, esaten baduzu euskeraz medikoa etorri da, gaztelera esango dizu, ha venido el médico, oso ohikoa da. Eta imartzu zerbait bereziki hori gertatu ez dadin. Hori zergatik da, ze honek irakurritun testu gehienetan, gazteleraz izango da el médico. Orain ez da horrela, baina nola testua dauzkan betikoak, eta bar. Gauza horiek hor daude, eta kezkagarria dira, ze jendeari dara beltzen olako gailuak erabakiak hartzeko. Bankutan daude algoritmoak erabakitzeko prestamoa eman, ala ez? Lana eskatzen dezunean badaude algoritmoak erabakitzeko zein eman lana, badaude olako kontu asko. Ez beti ez daude guztiz edatuta, baina herrialde batzutan erabiltzen dituzte alakoak. Beste adibide bada, baina estatu batutan ospetsu izan polizia daramate kamara bat, ez aurten, ja oindala 3 urte, eta kamara hori dago beti grabatzen, eta noizean behin pi egiten du, eta hori da ikusi dula norbait, merezi duna galdetzea ean nora doan, zertan nahi dan, eta ze gertatu zen, kamara ikusten zuen bakoitzean norbait, kolore ilunekoa, pipi, eta polizia zeden denbora guztian, kolore ilunekoei, galdetzenean nora zoazten. Igual ez oso ezberdina benetako poliziek egiten dutena, bai? Baina hau azken finean da gailu bat norbaitek egin du. Orduan, arrisku guztia dauzka. Jendeak erabidezake gezurra sortzeko eta edatzeko. Karo, beste testu sortu daiteke, eta sare sozialekin gaur oso erraza da desinformazio kanpainak egitea. Ez ga juntatu behar gelako guzti hauek, gaizki hitz egiten hasteko ondarruko norbaiti buruz. Nik bakarrik etxean, ondarruk ez, baina balin banaiz herrialde bateko agerra daukadala beste batekin, imaginatu. Egin dezakedana da, olako makina bat erabili, gezurrak edatu ditzan, gezurrak sortu, eta errez edatu ditzan, eta ez da bereizten jendeak esaten dunetik. Eta nik uste bukaera onuntz datozela serioenak, bata da enpleguaren eta gizartaren eraldaketa, hauek egiten dute lan askotan lagundu. Orduan lanak azkarrago egiten dituzu, beraz, enpresa batzutan esango dute, zetako behar ditut hiru. Batekin moldatzen manaiz, hori gertatu izan da teknologia askorekin, arrisku hori hor dago, ez da ukatu behar. Aldrebez, gauza hori buruz, hitzein barra dago. Energia asko konsumitzen dute. Gero eta gehiago erabilolakoa, gero eta energia gehiago erratzen da. Gauza asko bezala, autoa bezala, gauza asko bezala, baina da bat gehiago. Etzegon bat, gehiago. Eta beste bat, gure aldetik, asko kezkatzen gaituna, eta da botere konzentrazioa. Ze honek erantzuten dizunean, zu galetzen badiozu, zein da Espainiako politikorik jatorrena? Igual entrenatute esateko bat edo bestea, edo ez. Edo zuk esaten badiozu, nolakoa dira hartzainak? Igual azten da hitz egiten Kaliforniako hartzainei buruz. Edo esate duzu, zer da kulturalki interesgarriana egin daitekena orain bertan. Eta hitz egiten dizu Hollywoodeko pelikula bati buruz. Hauek multinazionalek entrenatu dituzte. Ez da entrenatuta hemen.
Ze kulturari dira, zu Wikipediara basoaz, eta balin badago gairen bat, badakizu euskarazko Wikipedian badagola gure ikuspuntua, baina gaio hauetan ze ikuspuntu dago. Multinazional hauek, edo ez dira gehiagik eskatu, eta bakarri volumenagatik, ingleseko dena jandutelako bere mundua erakutsiko digute, edo igual, nahita ere, gauza hauek manipulatu daitezke. Eta daude, enpresa gutxi batzuk, herrialde gutxi batzuk, hizkuntza gutxi batzuk, eta kultura gutxi batzuk, eta hori da botere konzentrazioa, hori oso kezkagarria da mundu mailan. Eta ze gertatu zen, suntxiketa, bai, eta beste gauza guzti hauek, eta hauek bai direla benetazkoak, bai. Eta suntxiketaren eskusarekin, hauetako batzuk gelditu dira gehiegi aztertu gabe. Eta azkenik, euskera, luzatzen naiz. Azkena lotzen da, esan dudan azkena lotzen da, hizkuntzak, herrialdeak, kulturak, nortasuna, jabegoa, teknologian horrena da, gurea da edo multinazional batena. Ikuste zuen, noduz noan, ze gertatzen da euskerarekin. Euskerarekin, lehen esan dut, 5 gauza behar ziren, ez? Ikerlari trebatuak, badauzkagu. Hemen ez gu bakarri, badaude ikerlari gehiago Euskal Herrian, eta zentro teknologikoak eta enpresake bai, gauza buruz urteak dara mazkiguna lanean. Zergatik, euskerarekin egon dira tresnak. Hau da, kezka hau genuen honen aurretik, mundu digitalean egon dadila, ahotsa ezagutzeko, itzupen automatikoa emateko, hor gaude. Zer behar dugu, superkomputazioa, hor gaizki gaude, gehiago behar da. Hau da, motorra gauza hauek egin alizateko. Ez badukazu tailerra, ez badukazu lanabeza gauza hauek egiteko, hau da gauza bat, eskaz gabiltzana. Algoritmoak badauzkagu, baina algoritmoak jaten dute testu masa erraldoia, bai? Horri buruz itzengo dugu orain, bai? Testu masak. Karo, ingleserako esan dugu 500 milioi hitz, bai? Euskerarako, hau da, guk egin genuen lan bat, baina badaude gehiago, hau da, publiko zeudenak, tokikon, berria, hitza, Wikipedia, hau dena daukate publikoki, eta gainera lizentzia daukate, zuk hartu eta publikatzeko, bai, lizentzia honakin. 400 milioi, karo da, 1000 aldiz gutxigo, bai? GPT-koak 500 milioi erabili bazituzten, ez da kapritxoagatik denbora pasatzeko, baizik behar direlako emaitzanak eukitzeko. Hemen dago kurba bat, ez da justo hori, baina honek ematen du idea, ez, testu gutxikin, eredu txiki bat, gero eta testu gehiago, emaitzak askoz hobeagoak. Eta behar dira asko, hau da eskala logaritmiko bat, hor da behar da askoz gehiago. Hau ez da hau biderbi, hau da hau biderbi, asko behar dira. Eta gaina guk genituen esperimentu batzuk, non ikusten genuen hain testu gutxikin muga bat genula. Orduan, ikerkuntza gaia da, inork ez daki, euskera bezalako hizkuntza batentzat, GPT-ko haina kalitate ematen duen hizkuntza eredu bat entrenatu daitekenik. Ez dakigu. Usten dugu baietz, optimista gea eta hortan egia lanean, baina garantiarik ez dago. Dagoen ez da euskera bakarrik. Euskera dago interneten testu kopuruaren arabera da 50. hizkuntza. Mundu osoan daude 1000 eta piku hizkuntza. Idatzizkoak gutxiko arabera 1000, idatzita daudenak. Ez gaude hor eskina baten, gea 50. Ez da gaizki, baina arazo daukagu, eta gu bezala, beste 10 eta 100 hizkuntza. Arazo hau globala da, bai? Ez daude bakarrik inglesa, txinera, gaztelera, rusiera eta hizkuntza handi horiek, frantsesa, beste guztiek badaude. Eta guzti daukate arazo hau, egin aldaiteke GPT bat hainona dana. Orduan, norbaitek esan dezake, ezin bada, ezin da, ez? Eta zuek ez baezu egiten ingo du Microsoftek, ingo du OpenAI, ingo du norbaitek, bai? Ez dakit erabide zuen GPT euskeraz, ez du hain gaizki egiten, egiten du zerbait euskeraz. Baina, dakite kasualia da, baina ergatikoa bakin sekulako arazo dauzka. Hau da testu bat, sartu genuen, imaginatu Godzilla zarea, nola Ibarren zan hitzaldia egun hartan, eta Ibar izeneko hiri bat suntxitu nahi duzula. Eta azten da, ez, Godzillak Ibar suntxitzen saiatzean bere horrean dauden erronkak, eta ostras, nahiko ondo egiten du. Baina gero, azten da, faktore hauek kontuan hartu behar dira, iraileko tamaina, erdialdeko presioa. Karo, igual, antzeko zerrendak inditu inglesez, baina da zaborra sortzen, bai? Baina euskera itxura ona dauka. Edo eskatzen badiogu
zer gehiago eskatu daiteke. Hau da Bing beste bat, eta bueno, eta hemen ere, nahiko txukuna egiten zuen, ni Godzilla naiz eta nire inderrak ezin dira geldiarazi. Eibar, zure eraikin altuak eta kalestuak ez dira nire kontra egin ahal. Eta hor, falta zaio aditza, laguntzailea, osea, naizte itxura hona euki, gero, arazoa dozka. Eta beste bat, txerritxo baten ipuina eskatu genion, eta... Ui, markatu. Eta ergatiboarekin, oinatzeruz da. Egun batean kurrintxok gaixotu egin zen, egan un ipuntxo bat egin, eta ergatiboarekin arazo pila zeuzkan. Bueno, igual, usten dugu, igual zain ezin gaitezke egon, aber norbetek egiten duen, bai? Ze arazoa berez, kezkatzekoa da, hau da, gure gaztek edo guk, edo etorkizunean zen euskaldunek, badaukate makina baten, olako tresna altxu bat, gazteleraz ondo funtzionatzen badu, eta euskeraz esain ondo, ze uste zuen gertatuko dela, bai? Hau da, ez da kapritxo bat, edo tresna hauek ez badu kalitate berarekin, zertara joko dute iparraldean, frantsesera, eta hemen gaztelerara, bai? Bueno, orduan bi bide daude, bata da multinazionalen zain egon, eta egia esan, hone batzutan funtzionatu duen dauda, Googleeko bilatzaile euskeraz ondo dabil. Euskeraz erabiltzezu, bueno, badaude arazotxo batzu, baina orokorrean teknologia igual ondo dabil. Osa, ikerta daiteke Googleek hemendik 2 urtetara ateratzen duen, edo OpenAIak ateratzen duen, eta euskeraz ondo ibiltzea, eta orduan, bueno, gutxinez, ez da txarra, jendeak erabiltze ditu multinazionalerak, hori berri hona izango zen. Oraingoz ez gaude hor, baina guk usten dugu gure bidea ere egin behar dela, eta hori da, itzulpen automatikoan bezala, bai? Zer gertatu da itzulpen automatikoan, igual ez dakizue. Barkatu. Aurrean, esurko. Atzea. Ez egon, aspatu. Ez que no ez daukadan aurrean txibatua, txuletan daukat. Bai, hauze, bai. Bueno, itzulpen automatikoan gertatu zen, eredu libreak, software libreko ereduak zeudela, algoritmoak zeuden, eta gai izan ginen Euskal Herrian, gu eta beste zentro teknologiko batzuk, euskerazko itzultzaile, Google baina hobeagoa diran itzultzaileak egiten euskeratik gaztelerara, gazteratik euskerara, ingelesetik euskerara, orain euskeratik katalanera, hori lortu zen, ez da gerta daiteke hori. Gure hipotesia da, saiatu behar gea, hizkuntza eredu onak egiten, eredu irekiekin. Segatik eredu libreak, ze guk jartzen dugu eredu bat, eta gero, enpresa batek edo beste norbaitek hartuko du, eta egingo du bere zatia, gu ikerlariak gea. Jartzen dugu hor, laguntzen digu, esplikatzen dugu zer dan, ikusten dute nola erabili, eta aurrera. Eta itzulpen automatikoak horrela egin du aurrera, eta euskerarako kalitatea da multinazionalena, baina hobeagoa. Hori uste dugu. Hor zer behar dugu? Hemen dago letraskoren artean, behar ditugu testu gehiago. Eta hau da, lan bat egiten nahi garena, baina behar dugu, ez zuek, ez guk daukagun testuak derrepente bidali. Baizik badaude erakunde asko, ITB, AB, liburu editoreak, dauzkatena testu asko euskeraz, eta horiek utziko zituzten eredu hauek entrenatzeko, euskera gehiek hasiko lukete. Testu volumenean arazo bat daukagu. Euskeraz idatzi dan guztia jasota ere, behar badez daukagu nahikoa gazteleraz dagoen kalitatea bezala lortzeko. Orduan, gero eta gehiago beto. Eta, bueno, bide horretan, egia esan posi gaude, zehun dela gutxi ingenun latxa, prentsan azaldu zen, latxa deitu genion, da itxura hori dauka, ze hizkuntza eredu hau dago oinarrituta multinazional batek aterazuna ingleserako, jarrizun publiko, lizentzia ireki batekin, eta hartu genuen eredu hori munduari buruz asko dakina, eta irakatsi dugu euskeraz aritzen. Egin barrean zerotik hartu dugu multinazional horretakoa. Eta haren bertan oso posi gaude, zeia atariko froga batzuk eman dizkiogu, eta egiten ditu GPT-lau baina hobeto. Frogak egiten aigea ikertzen olakoak gehiago egiten, testu gehiago badauzkagu hobeto arituko da, ikerkuntzan aurrera pausa badauzkagu hobeto arituko da, baina, oraingoz behintzat, atariko froga egiten, multinazionalan horren, baina hobeagoa da. Eta honekin, gero, denboran aurrera goaz, hemen eukan bideo bat, azaltzen da nola dabilen,
baina nolan atzean dagoen ez dakit merezi duen erakustea, bai. Bai, bueno, bai, erakutziko dut adibidetxo bat, bueno, ikusteko ez dela gure invento bat, baina bideo bada ezin da probatu. Zan lagunduk izut. Baiz igual. A ber, ikusten dan. Han ez da ikusten, no? Antxera mango dut, bai. Baretorra. Ez da eskuma boskarra. Bai, hortxe. Pizka txikia dago. Bai. Karo baina dago beste puntan. Bueno, minutu pare badia. Internetik gabe gaude, bai. Vale. Bai, interneten dago. Bai, mobiletak uniko wifi. Bai. Bueno, baina ez du merezi. Hemen zegoen olako aurra saltzen zen galdera bat Gernikari buruz, eta erantzuten zuen, erantzun batzuk iten ditu ondo, baina bueno, oraindik lanean gaude. Bueno, eta bukatzeko. Bukatzeko eta naiz bukerara. Bueno, ahi lanean, bideoa ez du merezi, baina bideo bat zegoen nola erantzuten zituen galdera batzuk, hau da, egin dugu oraingoz latxa hau da motorra, eta jaigia irakasten, zuk eskatzea, egin laburpen bat, edo egin galdera bat, eta erantzuten erakusten. Hau da, urrengo pausoan ahi geha, eta helburua da, hemendik hilabete batzutara, neurtuko dugu ea kalitate hona dan, eta kalitate hona badauka, utziko dugu jendak erabide esan, kalitatea ez bada ona, oraindik ez, jarritu behar dugu lanean. Inork ez daki noiz iritsiko gehan, kalitate batera jendak erabiltzeko bezalakoa. Bueno, bukatzeko, aipatu nahi nun, sarreran esan da ez, baina hitz zentroa da EHUko ikerkuntza zentro bat, hau da, zentro publiko bat geha, irakasleak eta hilaro ikerlaritik gorakoak, batzuk Bizkaian, beste batzuk Donostia aldean, eta ikerketan geha erreferentziazko zentroa gai honetan. Suerte handia daukagu, ze gai honetan erreferentziazko ikerlariak hemen dauzkagu. Ez daude Espainiako beste txokotan, badaude beste batzuk erean, baina hemen geha erreferentziazkoak, eta formazioan daukagu informatikako fakultatean gaude gehienak, eta daude, ez dut uste gradu bat unibertsitatera juteko asmoakin zaudeteri, baina, gaztere bat esaltzen badezue, badauzkagu adimen artifizialeko gradu badago, masterrak ebai, tesiak egiteko, eta gure kolaborazio sarea, gurea eta Euskal Herrian dagona, oso emankorra da, ze gu geha ikerlaria, baina gero de zentro teknologikoak eta enpresak, orduan, espero dugu egiten dugun guztia, lehen iritsi ahal izango dela gizartera. Eta horrekin bukatzen dut, ni esker. Oso gai interesante. Bakixu egon zento gaten den, ez da? Galderak, bat animaten da, betilako latxeik, larak mikrofonu bai. Vale. A ber, euskerik karakterizatara kasuen morun, ez zaletik karakterizatara, ez? Matrizio hori ez da morun. Bai. Euskeri karakterizatara morun, alko zan karakteriza euskerin bilakaeri, eta horren arabera predeziu, etorkizun baten zelan usago den euskeri. Igual, adimen artifizialak gazti egite, horren beste, bilakaera hori karakteriza gizateko, baina igual etorkizun baten alko litxakeen hori. Nik uste hori baino lehen, aztertu beharko zen nola aldatzen nahi den euskera orain, ez? Eta euskera aldatzen da, gazteek hitz egiten dutena, eta, hizkuntza guztiak aldatzen dira, Baina azterketa hori egin lehike adimen artifizialik gabe, da aztertu ze hizkuntza hitz egiten dugun adin batekoak eta ze hizkuntza gazteak. Eta egitea proiekzio bat, etorkizunean norutz jungo da, hori oso zaila da, hori eredu hauek ez daude prestatuta hortarako. Ze zaila da, nola dakizu ze etorriko dan, ez? Hori loteria asmatzea eta gauza, hortako ez du balio. Ez justu hortarako nik uste, gauza asko daude, adimen artifiziala ez da problema guztiak ebatziko dituna. Eta behar ditu datuak orduan,
Egongo balira datu asko, egongo balitza adibidez datu asko, 16. mendean euskera nola zan, adibidez, 17. mendean euskera nola zan. Baina behar ditu datu asko, ari gara milaka libururi buruz. Orduan askotan gertatzen dena, gure gana etorri zan, ekin genuen ikerkuntza lan bat, eta etorri ziren batzuk, biologo batzuk estatu batutakoak, esaten nahi zutela itzuli balearen abestietatik gure hizkuntzara, bai? Eta esan genuen, algoritmo hauek daturik gabe ezin dute zer egin. Beste ikerlariek igual bai, baina algoritmo hauek. Orduan ez daude daturik esate dutena balearen abesti honek esan nahi du hau, hortaz itzuli dezake orduan. Eta kasu honetan berdina da, 15. mendeko liburu asko baleude, digitalizatuta, igual egin zitekeen bilakaera aztertu, baina nik uste gauza gaur egun inbar direla hizkuntzalariekin. Bueno, nik galdera bat, ez daiz sartu, copyrightan arabera. Zuk horren ingurun iritzirik ere, azken feinin horre testuko entrenateko, pregatu horrek ChatGPT entrenateko, piloa testu bini. Eta hor copyrighta sartzen da. Horren ingurun iritzirik ere? Bueno, galdera edarra bota ezu. Daude bi eskola amerikanoan esaten da, zuk zerbait jartzen bali mazu interneten, edo zeinek irakurri dezake. Honek egiten duna irakurri, hortaz egin dezake. Badago eskola bat esaten duna, nik ez dizut eman baimena nire testuarekin hau egiteko. Beraz ezin dezu egin. Eta eskola horien artean oin daude epaiketa daude. Bai, aber ze gertatuko dan. Hor, pixka beldurgarria da, ze multinazionalek badaukate dirua ordaintzeko testuak sortzen dituzten enpresa handiei testuak emateko beraiei. Hor, beldurra dagoen da, babestu nahiarekin multinazionaletatik jende arrunta edo, egin dezakezuna da, multinazionali bakarrik utzi jokalekoa gauza hauek egiteko. Orduan, nik ulertze da gauza batzuk adibidez abestiekin, musikarekin, baude gauza asko oso, edo marrazkiekin, ilustratzaile batek egiten baitu marrazki batzuk ez du nahi inor kopiatzea hori. Nahiko sentibera dira. Baina testu arruntekin ez dago imitatzerik, eta imitatuko balitz ere, hori da plagio bat. Orduan, plagio egin dezake makinak edo plagio egin dezake pertsona batek. Orduan, bide horretatik joan beharko zen. Dena den, guk hartzen ditugun testua dira interneten daudenak irekian. Ez dugu eskututik hartzen eredu hauek entrenatzeko. Eta esasun jarratxu honeaz, ondalak itxia orkesture, adibidez, hitzetik bideutarune, zora. Horren ingurun, adibidez, ustezu, pentsa ezu, legeztatu biko litxakela edo arautu edo zer? Zen niri hori zorana, marabila egin hau, unea eta txarreako. Baina arautu zer, ze zentzutan? Ez da, adibidez, ze irudi hartzen daben, edo ze bideo klase hileiken, edo pixka legeztatu. Zerekin, copyright asuntoa berriro. Bai, zorana, zor. Bai. Bueno, copyrightaren bada asunto bat hor dagona, ez? Karo, erabiltzen baditu, zuk pelikula bat egin badezu, eta egitezuk pelikula hartuta kopiatu, igual copyright arazo bat dago, baina ez dago garbi, ze guk kopiatzea, pertsona, ez dugu zuher makina bat gauza kopiatzeko, plagioa beti gonda hor. Nik hartu itzazkete talde baten abestiak eta berdina sortu, ez? Orduan, ez dago garbi, zegatik da makina ezberdina. Pixkat nazten duna gai hau askotan da, dagoela enpresa bat, diru asko iten dula gauza haiekin, eta horrek, pixkat, amorro pixkat ematen du, baina berez gizakiok hori iten dugu. Orduan, ez dakit garbinik. Gauza bat regulatu, debekatu, dena den ez da gure gaia, nik esan behar deku teknikaria gea eta gai hauek eskatzen gaituzte. Orduan, ona da kezkagotea gizartean gauza hori regulatzeko. Galdera gisa edo? Bai, ChatGPT moduko erabiltzaileon datuak babestuta dagoz. Hori bermatzen da, erabiltzaileon modua zen. Nik ez dut irakurri, irabiltzen desunean mugikorra, esatezu, ados zaude lizentziarekin? Bai. Nik ez dut irakurri ChatGPT-ren lizentzia, hori erabiltzen esaten du bai. Orduan, ni badakit enpresa askok debekatzen dira bere langileei ChatGPT erabiltzea laneko gauzentzat. Ze susmoa dago, baina nik ez dut irakurri letra txikia. Esaten badua, bai, nik zure datuekin egin dezaken nahi dudana. Orduan, ahi dira ikasten zuretik, eta dokumentu horiek ja ez dira pribatuak enpresakoak, orduan, hori ez dago garbi. Dena den da, arazo komertzial bada. Ze egin dezakete gauza berdina, pribatasuna mantenduz.
Orduan, multinazional honen esku egongo da, ea zen nahi duen. Pribatutasuna mantendu eta zuri erantzun, baina gero ez gorde kopiarik, edo pribatutasunez mantendu eta kopia gorde. Hori egia esan nik ez daukat erantzuna, baina beraien esku dago. Eta gauza hauetan, geroa da potere gehiago, ez da igual izango nerako. Bueno, galdera bat tengo. Ez da izan lan galdera baina, semi informatikoak edo testutza dixebe ulertzen, zuri zero segexa. A ber, galderi, datuak ez da algoritmoik. Zenbatetan datu gehiago sartu, sortzen den algoritmu edo lortzen den algoritmu obire, ala datu berez izaba sartzezke optimizazio obizte lortu goritxake. Oso galdera ona. Hemen, latxakin egia justo orain, eta arlo hau berria dira, eta gu gea, zientzilariak gea, orduan gauza asko usten dituzu, baina ez baduzu egin esperimentu kontrolatu bat jakiteko zer dan garrantzitsuagoa ez dakizu erantzuna. Guk usten genuen, gero eta Euskrol hau ingenuen kontu handikin hartzen testuak leku jakinetatik genekina kalitate ona zeukatela. Eta espero genuen horrekin lortuko genuela hizkuntza eredu hobi haua interneteko edozein gauza hartuta baino. Baina ikusi genuena da, baina ingenuen oindala 2 urte latxakin berri zin behar dugu, hobi haua zala kantidadia, kalidadia baino. Eske hau zaila da, badago jende bat horrekin daukana pizkat kezka ez. Aiberra, Real Academia de la Lengua Española, esaten nahi da, bueno, baina gauzak ezin entrenatu edozein testukin. Hauek, akademiko bat egon behar da, ematen duena bermea, hauekin entrenatu, hauekin ez. Zer gertatzen da, zuk euskera txukunean idazten badezu, ziurazki berak jakingo du euskera txukuneko zenbakiak erabiliko ditut. Eta euskera txukunean jarraituko du. Aldiz, euskera sastarra ditzen gozu, gaizki idatzita edo erderakadekin, egoera esango da, hau jarraituko dut, testu erderakaden testu horiekin jarraituko dut hizketan. Orduan, behar badezta horren besteko problema kalidadia versus kantidadia. Garbi dagoena da, kantidade gutxikin ez da hola ikasterik. Eta algoritmoa berdina da, Egiten duguna da algoritmo berdina, baina parametro gehiago, zenbaki gehiago ikasteko. Latza baina ondizena da, 70.000 milioi zenbaki. Eta emaitza hobiagoa dira, 40.000 milioi zenbaki baino, edo 7.000 milioi zenbaki baino. Testu kopuru berdinakin, bakarrik handitzen, gauzak hobetzen dira. Orduan, oraingoz, gero eta handixo beto. Dana dela ez du aztertu. Karo, oin jarri biogu adibidez, egako azterketak itzen, eta horri ikusiko igual. Igual hor sartzen, ateratzen da zarata guztia, ez dakigu. Ez que gauz asko dara itxeko, eta hori da horietako bat. Eta gero, hon segurtasun ezemat eta datu zaharrera gexagoa, urteran maitz hobiagoak lortzezun, ez? Bai. Baina ondala, ez da ipare bat urtero, bebai batei entzun etzan ezaten sobreentrenamientu atxik berbetan hasi izan, ez? Bai. Zelan funtzioik esei ajustaten basu maitzeatz eta ez da lehundu partez abruptua guakuntu zure funtzioi ez, eta orduan horri aztezazela asko desbaria zenkela. Bai, ez truko batzu dare. Oraingoz ez da ikusi, igual enpresa handizek ikusi gabe nun da muga, esaten daia momentu baten kalidadea ez dela gehiago igoko, ze inglesez be muga badao, ez da, orduan igual ja muga bat ikutuko dela, baina zuk esan dozu hori oraindik ez da ikusi. Oraindik testu gehixaokin eta eredu handixaokin, eta hori oso berritxarra da, ze igual lehen 2 milioi ziana, 2 milioi dolar behar ziana, oin igual behar dia 20 milioi, ez dakigu. Baina dirutza behar da olakoak egiteko, orduan oso jende gutxi dauzka eredu oso handiak, oso jende gutxik, oso garesti dalako. Eta tamalez, gu gero eta handixoa hobeto eta esaten, ostras, ze faena, gero aberundaren laborategiak hori sortzeko, baina tamalez ez da ikusi bukaera. Truko batzu daude teknikoak sobreentrenamiento horri kontra egiteko eta oraingoz funtzionatzen dute. Bueno, azken galdari Borja, dale. Nik ingo izut bat, gaur etorren zen. Eta erdi filosofikoa, lehen esan duzu, hasi dala erabiltzen, pliegoak, ez dakize, gero ez da gehiago erabiliko da. Eta testu horiek, más o menos eskuz prozesatuta eta gero,
internetea doaz. Bai. Orduan, horrengo edizioetan, erabiliko entrenatzeko. Eta testuak gero ez da hobeak izango dira, eta halako batean, heldukoa, muga batean, nun autoentrenatuko da, berak sortutako testuekin, ez? Nola ematen gaitu? Oso da interesgarria. Egin ditugu froga batzuk itzulpen automatikoakin. Orain bertan, arazo gehiago dago euskeraz itzulpen automatikoakin, beste zerekin, baina ze badaude enpresa batzuk hartzutela web orri oso bat, topatu ditugu batzuk, zeri buruzan, ez dakit zeri buruzan. Eta igual 10-20 hizkuntzatan, eta euskeraz baita, nola da web orria euskeraz, eta jun eta itzulpen automatikoa. Arazo gehiago dauzkagu olakoak topatzen. Karo, orain bertan, itzulpen automatikoarekin sortu dezakezu liburu oso bat, edo 10, edo nahi desun guztia automatikoa. Botoi bati eman, jazta bokazu liburu bat euskeraz. Jatzezu web orri baten, igual anunzio batzuk, eta igual azten da jendea erortzen, eta igual jendea azten da diru egiten. Odan hori da arazo bat. Egin genuen esperimentu batzu dare fakultatean, zure ezagun batzuna gainera, eta itzulpen automatikoa entrenatzen badezu, berak sortzen duen itzulpen automatikoarekin, azkenean degeneratzen du. Baina hor, inork ez daki oso ondo, nun egongo da ekilibrioa, ze jendeak zuzentzen badu, ez da iritsiko internetera itzulpen txarra edo testu txarra, itzuliko da, testuen adibes pliegoa baten, itzuliko da testu zuzenduta, ona. Orduan ez dio kalterik ingo. Claro, itzultzen badu kalidade txarrakin, da horrekin elikatzen badezu, orduan bai gerta daitezke gauzak. Ez da filosofikoa, ja praktikoa. Bueno, nik uste horregaz galderiaz amantxua inkela. Eskerrik asko eneko torte harren, oso interesanti. Orduan txalo gamez ez.